1911ko ekainaren 11an aurkeztu zituen ELA sindikatuak bere estatutuak eta hilabete eta erdi beranduago, uztailaren 23an aurkeztu zen sindikatua bera ofizialki. Momentu hartan 178 langileak osatzen zuten, 100 urte beranduago 110.000 afiliatu inguru ditu, horietatik 6.000 debarroan. Eta atzo Bergaran egindako ekitaldian horietako hainbat eta hainbat elkartu ziren, bai garaibatekoak eta baita gaur egungoak ere. 100 urtetan hainbat gora bera izan dituelak, bestak beste Frankoren garaian klandestinitatetik lan egin beharra. Ondo ezagutzen du hori Jose Mari Larrañagak, 1908an sartu zen elan eta kontatu zigunez, ilusio handia bazen ere, zaila zen lan egitea. Zeratik antolatzia zaila zala, zeratik harremanek beti ukitzen ginen bestiekin, inorren izen ezakigun, danoke nombres de guerrakin ibiltzen ginen geixen bat, ez? Pentsa, gu hasi ginen ian da handikan 5 urtera, 73an deteniduta izan ginen, hemengo 12 lagun, Bergara, Ibarre eta Plaintziakuak, ez? 1967an legeztatu zutenela eta orduan bestera bateko lan hasi zuten. Larrañagak berak kontatu zigunez, garai haietan helburua etzen boterearen kontrako sindikalismoa egitea, sindikalismoa bera antolatzea baizik. Kotia kobratzia zen oso importantia, kaja resistentzia eukitzia guretako oso importantia zen, eta, desberdina, gero poliki-poliki garapen bat eukida, eta, oin ja momentu honetan, nahiko ondo antolatuta, planteatu leike beste gu nahi genduen sindikalismo egitea Eubako kongresutik aurrera. Ruperto Alberdi Bergararra ere aspalditik dagoelan, 19 urte ingururekin sartu zen, azaldu zigunez, garai hartan lanean gazte astea zen eta ohikoena. Bere esanetan zenbait egoera guztiz aldatu dira, gaur egun esaterako multinazionalak daude. Beste kontu batzuk baina berdin jarraitzen dute. Lehen ere oso zaila zen borrokatzea, oso zaila zen langilea konbentzitzea, eta gaur egunean ere berdinak gertatzen da. O beldurragatik, o besteagatik, oso zaila izaten da greba batera juteko, eta greba bat ondo antelatzea, eta hori. Grebak eta egiten dira betik oso momentu txarretan. Elaren Menderrueneko ospakizunei dagokienez, ekainaren 11an egingo dute ekitaldi nagusia Bilbon eta bertan milaka afiliatu elkartzea aurreikusten da.